Iazko otsailaren 5ean Donostiako Kurtsalean aurkeztu zuen bere burua herrira mugimenduak. Orduan zehaztu zituen helburuak euskal presoak euskal herriratzea, salbuespen neurriak bertan bera uztaraztea, gaixo dauden presoen askatasuna lortzea eta parot doktrina indargabetzea. Gure helburuak justiziazkoak direla sinetsiak gaude. Eta horregatik uste dugu emankorra izango dela mugimendu berri honen jarduna. Sorreratik herrira mugimenduak ezker abertzaleren babesa eta alderdi popularraren kontrako jarrera izan ditu. Halere, orain urtebete jaio zenean azpimarratu zuten eragile guztiekin harremanak izateko sortu zela. Eragile guztiekin harreman etengabea eta elkarlanean aritzeko jaio da herrira. Urtarrilean herrirak bere lehen bilgune nazionala egin zuen aurtengo helburuak finkatzeko, herri akordioa bultzatu eta indarrak batu nahi zituen salbuespen neurriak gainditu ahal izateko. Herrirak ekimen ugari egin du urte eta erdi pasatxoan, arrakastatsuenetakoa urte hasieran Bilbon presoen alde antolatutako manifestazioa, espetxeetako politika salatzeko plazara ekimena edo eta Josu Uribe Etxebarria gaixo zegoen presoaren askatasuna eskatzeko elkarretaratzeak. Azkenekoetako ekitaldi handia Iruñean orain 15 egun egindakoa, parok doktrinaren kontra herritarron epaia kanpainaren barruan.